Kaixo, arratsaldeon. Hemen gaude Mallorcan trantsizio ekosoziala eta politika eraldatzaileak aztertzen ari den bilkura honetan. Eta bueno, gaur goizean izan ditugu bi tailer nagusi, bata turistifikazioaren inguruan aritu dena eta batez ere Mediterraneoko irla ezberdinen, ba Siciliaren, Mallorcaren eta Sardiniaren gaiak aztertu ditugu. Bueno, garbi geratu da masa turismoaren inpaktuak eragin zuzena duela krisi ekosozialaren eta ekologikoaren sorkuntzan, eta pizkat hori birpentsatu beharraz eta nolabait bizitzak erdigunean jartzen beharraz aritu gara. Eta bestetik, energiaren eta garraioaren gaia ikertu ditugu, ba nola garraioa baden ere, ba sektore estrategiko bat egituraz eraldatu beharrekoa, nolabait emisioa gutxitu nahi baditugu eta garraio publikoak bermatu. Eta besterik gabe, ba bueno, espero dugu ideia hauek Euskal Herriratzen asmatuko dugula.